Ara persona bat, mozen, zehoze galdetzea. Kaixo, egun. Zer mauz? Ondo. Ondo. Erki posten naiz, ni Mikel, zu? Joseba, urte askotako? Joseba, pixote mentxe, amezko aldian ni galduta nabila, nuna ozeazki? Amezkoako txokoik ederrenetako batean, ustez. Bai, hoxe esan, nizun toki politxa dala. Bai. Kampin bada. Kampina da. Batzuk nomaden herri esaten dute, enbesteko, nomaden eraikine euskaldoloko, baina kampina da. Kampina, nola izan du kampinak? Artazaure ederra. Artazaure ederra kampina. Bale. Eta zu sartu hemen bakazioetan eo? Bazkide sartu nintzen monda lortu batzuk, eta guain danan ardura hartuta duka. Bale, zu kampineko ardura duna ze. Bai, hoi da. Oino, bale. Ezu, euskarola naparra ez dakazu, Gipuzko aldeko dakazu? Gipuzko aldeko, Zumaiarra. Zumaiarra altzea, amigo, bale. Foraste asko gaudea amezkoan. Zei jendu Zumaiar batek hemen amezkoan, kampin batien. Maitasun historia bat ez da, bai, daukartik. Bueno, nik 3 urte eman nituen aspaldi Finlandian bizitzen, ara joan nintzen bizikleta bidaia bat indageu, bat hilabete Europa zeharkatuz, eta 3 hilabete pasa behar nituen, baina 3 urte eman nituen bertan. Ai, Dios. Eta maite mendu nintzen, hainbat gauzakin, beste saunakin. Saunakin. 3 urte pasata geho, Euskal Herrira bueltatu, emazte duanakin, hangoa dut. Emazte dakazu Finlandiako? Finlandiako, hori da. Pasan behar dizu barkatu, maite mendu sauna zintzinela. Baita ere. Baita ere. Eta uzala sauna nasunte hori edo? Sauna da Finlandiako identitate nazionalaren ezaugarri, oinarrizko bat, da gauza zoragarri bat, baretzeko, paketzeko, relajatzeko, osasuna zaintzeko, naturaz beste modu bateak osatzeko, gustora egoteko, eta egoten disfrutatzeko leku zoragarri bat. Zoragarri bat? Bai, kultura bat, ez da hemengo kiroldegiko sauna, ez da fitness rollo, ez. Kultura bat da, tradizio luzea da du Finlandia, 1000 urtetik gorakoa omen da. Ezauna da, Finlandiako sauna, ez da, hori da, sauna beti Finlandia, etortzen zeizu mundu. De hecho, sauna hitz finlandiarra da. Ez dugu itzulte, ez dugu esaten bainu beroa edo, ez, sauna. Hizkuntza guztitara, sauna. Bai. Handik bueltautakoan, emazteak eta bilok esan gendu, hemen bizi baldin bakea, sauna bat etxean inbarko dugu. Eta etxean bagendun aukera, etxeura aukeratu gendun, horratik baita ere, eta egin gendun. Lagunak zian etortzen etxea, eta hau da, gauzarra, nik egingo nuke, nik eba katxabola, baserria... Inbirila pixkat, ez da? Bai. Eta hor da, esate, nahi bezuen nik lagunduko dizuet, txokua prestatu, eta nik ekarriko dizuet estufa Finlandetik, hemen oso zaila da egurrezko bek eskuratzea, ez? Eta horrela zein nintzen, lagunei ekartzen, eta 27 ekarri Euskal Herria eta ingurutara, Burgos da Palentziaren iritsi da, baina gehien bat Euskal Herrian bai. Sauna, importatzailea. Bai. Importatzaizu eta importatzen dezu. Bai, importatzaizu eta importatzen ditu. Pixka bat hola sauna zain bestintzi den da, ikustea da probatzia posibilea da. Jarina, hemen txaukagu? Hemen txaukagu, bai. Gaina, guantxe, prestatzen nahi nintzen, tokila desedugu da, izugarria, Japa. Bueno, Joseba, hemen impresionantia da, gila zen, saunak hau die. Bai, upel forma dute, baina ez dira zagardu upelak, honen bere historia dauka. Finlandian gerra garaian, batetik bestera muitza ziren soldaduak, eite zituzten, whisky edo bezalako edari barriken barruan saunak ere eraik. Bai, Finlandiarak eosen tokitan ditu, telefono kabina batean ere inguzio sauna bat, baita traktore batean eta abioi batean, daneti da. Bueno, hortik angaratu zuten, modelo hau, hola, upel formakoa. Eta zen badazkazu hemen? Bi sauna, bi upel, bai. Bi upel edo bi sauna upel. Bai, bentsa dazko. Hori da. Zuk esango iazu, zein behar lan, arrapa kendu? Bai, hori da. Hori da, importantia. Bueno, zuk esate iazu nahi, hori da. Oio, se va. Barruan gudu, ez da? Bai. Kampo fresketu baina barruan. Hemen txera, saunan profesionalarekin probatzea. Bueno, Joseba, lehenengo aldia da, sauna horien nola sartuta. Bai. Antiakuk eta pixka eta horre, lurruino da. Bai. Tapatu, hemen txe, luntza ez ikusteko. Joseba, eta horaz, Finlandiako filosofia hori komentatu diazule pixka saunarekin da. Zerratik da ingarrantzitsua, ego? Segurazki arrazoitako bada, duela 100 urte arte edo 80 urte arte, Finlandiar gehienak saunan jaiotze ziala. Saunan jaiotze ziala? Bai, sauna zan ondo dilatatzeko moduan, gaur egun esango nuke bezala, urberuakin eta higiene baldintzetan erditzeko duko orduan.
mendetan saunan jaio izan dira. Eta hilda gero ere, gorpuak saunan sartzen zituzen garbitzeko lurpetu bai. Ordan, beraien kulturan oso sustraitu, sustraitu dagoela, zahar eta gazte, pobre eta beratz, danak daukate saunaren kulturari oso errotuta. Kotxe baino sauna gehiago dago, Finlandian adibidez, ezta? Parlamentuan, diputatuak imaginatzen dituzu, ez? Beren kobar batakin, bere jantziekin dago, parlamentuan ere sauna daukate. Sauna daukate, eta erabaki politiko asko sauna hartzen nomen dira. Anedota netzak edarrentak bat zein da, gerra hotzaren garaian, Sobiet Batasuna eta Estatu Batuak elkarri moko paizianean misilekin, mehatxuka eta NATO eta Varsoviak ituna eta Finlandia, Rusia onduen da honez, oso negoziazio zaiak izan zituen, Finlandiako presidenteak esan zuen gerora, Sobiet Batasuneko Khrushchev eta Brezhnev eta presidenteekin izan dako negoziazik zailenak, saunarako uste zitu. Bai. Digundu duguna? Digundu, gira hor relajatu azaldu, eta oso importantia baita ere, militarrak zian ez danak eta beren estatu simbolo guztekin da, etortze zianean, negoziazio mailan eta imponitu eta zuten, ez? Eta han, berdin du, ez da, danak pelotetan bali badaude, edo... Erropak eta simboloak eta gure identitatez igor guztiak entzen ditugunean, berdinago ikusten den loka. Gauza bat, ze temperatura hartzen du horrek? 70-80 esaten da honena. Normal egiten dugu 10-15 minutu barruan, eta gero bainera bero bate bat, beroko bainera, eta saunatik ez da gero, bainutxo bat hartzen dute, fresko bai. Hemen, ikusi bat dago, oi? Bai, venga, zuk esan dagoa freskatzea. Oin, freskatzea pixat, hemen, Bueno, zekea botatzen diran, Hemen, honena, rematia emateko, zein ditzen? Bai, venga. Barru. Me cago en berua zira. Berua, ondo bero. Hemen txola boten dira? Eserita. Joder. Energia da, bai. Joder, jateko retxaro, bueno. Baina ez pentsa, honde gane, bale, zosa gehiago. Zosa horralda. Bai. Ze falta, baina, ebilaztia, baina. Bueno, hori ez da txarra, baina... Ez, baina... Laginda, batxeko esko. Bai. Bueno, freskatzeko eta izerdiekin botatako guztiak berreskuratzeko, Finlandia esaten duten bezala, kippis. Eskarrik asko bihotze zozera talangatik, eta bueno, brindis eiteko hori. Eskerori zaitera barkatu, Kippis esan dira zuezta, Joseba? Kippis, bai. Eskerrik asko zumatik eta gora, emitxe, Joseba eta sauna eta dana. Gora meskoa. Eta gora meskoa, bai. Eta gora toaliare bai, zatik. Ez da horrexan gati,